Hemen nire gelan sartun den hauni, kantak burusik ezten bakarrik. Zuek kalien egongo sarie, zeia ez nau WhatsAppeko taldien. Ezberdinen azeta badakit, da zer ez gehi. Irumendi telebista, mediaren sortua, bertsola garria, denontzat pentsatua. Irumendi telebista. Irumendi telebista, medialean sortua, bertsola garria, denontzat pentsatua. Irumendi telebista. Irumendi telebista. Kaixo, Nafal. Kaixo, Antonio, zer gertatzen da gaur? Ez dut gogoratzen, ez dakit. Mendaldeko gurasken telesaioa da. Egia da, gure azken telesaioa dela. Bueno, utzi dezagun hau alde batera eta has dezala telesaioa. Orain, udako urtebetetxeak esango ditugu. Ekainan, HH Ainara 8an. Kris 29an. Neizan 30an. Andrea 22an. LH-ko Matias 9an. Mohamed eta Leoi 15an. Eta Gari 21an. Eta gure Ixam 28an. Orain, uztailakoak, HH Oier uztailaren 13an. LH-ko June uztailak 5ean. Lucia uztailaren 30ean. Enerik uztailaren 15ean. Jorge uztailaren 10ean. Lieni uztailaren 17ean. Eta Mei uztailaren 27ean. Abuztuan, LH-ko Aien 22an. Lola 6an. Maialen Aunitz eta Zoe 11an. Kendra 21an. Ekaitz 10ean, Tiago 22an, eta gure Susana 30ean. Eta orain irabazlea esango dugu. Neska da. 10 urte ditu. Hurrengo ikasturtean hasieran irailean 17an beteko ditu. Hemen bizi da, nor da? Bai, Irina da. Zorionak, Irina! Zasko. Hemen nire gelan sartun den hauni, kantak burusik ezten bakarrik. Zuek kalien egongo sarie, zeia ez nau WhatsAppeko taldien. Ezberdinen azeta badakit, da zer ez gehiago ez gitxi hau. Bardin zure bilurrek, zure akatzak nire begietan ikusten. Kaixo, guk eta Laia gara, eta orain barnetegi buruz hitz egingo dizuegu. Aurten 3 barnetegi eduki ditugu, eta diru hori lortzeko patata tortillak, saskiak eta aloe berak saldu ditugu. Lehenik eta bain, eskerrik asko irakasle guztiei. Zuei esker barnetegiak ez ziren hain garestiak. Bueno, eta orain kontatuko dizuet.
Lehen barnetegia Zuhaitz izan zen, irailak 25-tik 26-ra joan ginen. Oso ondo pasa genuen eta mendialdeko 5. mailakoekin eta maestru 3. ziklarekin joan ginen. Alegia, gogoratzen zera optimis klasean ez ginela digon eta ibai osotik galdu ginela. Jajaja, bai, oso ondo pasa genuen, baina orain kontatu barnetegi hoberena, Hondarribi, ezta? Bai, hoberena izan zen. Hor, izozkia jan, itsasontzian ibili eta hondartzara joan ginen. Eta ere, milioi gauza gehiago egin genituen. Eta azken barnetegia Espejo izan zen. Bai, egia, zein ondo pasatu genuen. Bai, hor ingelesez hitz egiten genuen. Eta asko ikasi genuen, begira. Hello! Eta maestru eta legutio ikastolekin elkartu ginen. Hor, 3. egunean Salinas de Añanasera joan ginen, eta 4. egunean Mendira. Oso ondo pasa genuen, baina hor arkapuso asko zeuden. Ez, arkapusak ez! Aurrera bideoa. All over me, don't be shy. Take control of me, get the vibe. It's gonna be lit tonight. Baby girl, you give me 10 ton of fatness, give me some of that. Thinks with the badness, look how she at. Shape like a despot and not just that. It's a good piece of mentals under the cap. A piece of game and me love how you chat. Watching every step of the paper the way you got. Staying in my brain, memory not detached. Mainly my aim is to give it this love. Hypnotic the way you move. Let me acknowledge the way you do. And I would not lie, baby. You beat me up like Gotti. It's how hypnotic the way you move. It's why I wanted to get you. And I would not lie, baby. You moves how hypnotic. No lie. Girl, you never miss. Feel your eyes, they all over me. Don't be shy. Take control of me, get the vibe. It's gonna be lit tonight. Girl, you never No miss. lie. Hypnotize, we're another one. Adi lehenengo ziklo, hau da zuen galdera. Zenbat barnetegietara joan gara? Adi lehenengo ziklo, hau da zuen galdera. Zenbat barnetegietara joan gara? Hemen nire gelan sartun den hauni, kantak burusik ezten bakarrik. Zuek kalien egongo sarie, zeia ez nau WhatsAppeko taldien. Ezberdinenaz eta badakit, da zer ez gehiago ez gitxi hau. Bardin zure bilurrek, zure akatzak nire begizetan ikusten dozu zesteko lotzatu beharrik. Ez, hausen azni, da gustoko ez banozu, jodidu zainkez, bizitza maite dut nik. Goizeko eguzkize ta inoren aurrien ez naz makurtuko. Ez naz makurtuko. Ez naz makurtuko. Txikize bat. Kaixo, gu Ixon eta Brian gara eta gaur bi esperimentu egingo ditugu. Nik elefanteko pasta egingo dut eta hauek dira osagaiak. Ura oxigenatua, jaboia, legamia, tintagarri gorri bat, eta resipiente bat, eta ur epela. Eta ikusi nola egiten dudan. Lehenengo jartzen diogu ur epelari legamia. Gero, beste baso batean jarriko diogu ura oxigenatua,
Eta gero jarriko diogu jaboia. Eta gero kolorea ateratzeko jarriko diogu kolorante pixka bat. Olain izan dugu tapa. Nahasten dugu eta jarriko diogu urrepela eta legamia juntatua. Hau da elefanteko pasta. Eta espuma kolorik. Oraindik likido esnutikoa egingo dut. Osagaiak dira hauek, maizena eta ura. Lehenengo ura bol batean jarriko dut. Eta gero maizen. Maizen eta ura nahasten dugu ongi. Eta gero nola geratzen da. Ematen diozu gogorra, bola bat formatzen da eta uzten baduzu horrela likidoa geratzen da. Adi HH, hau da zuen galdera. Zein animalia agertzen da esperimentu batean? Adi HH, hau da zuen galdera. Zein animalia agertzen da esperimentu batean? Hemen nire gelan sartun den hauni, kantak burusik ezten bakarrik. Zuek kalien egongo sarie, zeia ez nau WhatsAppeko taldien. Ezberdinen azeta badakit, da zer ez gehiago ez gitxi hau. Bardin zure bilurrek, zure akatzak. Kaixo, ni Margoan naiz eta gaur txiste batzuk kontatuko dizkizuet. Zer esaten dio harri batek beste harri bati? Ze gogorra da bizitza. Aita, zer sentitzen da seme hain guapo bat izatean? Ez dakitzu, aitonari galdetu. Zer egiten du erle bat gimnasioan? Zumba! Ama, eskolan despistatua esaten didate, baina zure etxean beste aldean dago. Bueno, hau esan da dena eta orain, adi 5. maila, hau da zuen galdera. Zer esaten dio harri batek beste harri bati? Adi 5. maila, hau da zuen galdera. Zer esaten dio harri batek beste harri bati? Hemen nire gelan sartun den hauni, kantak burusik ezten bakarrik. Zuek kalien egongo sarie, zeia ez nau WhatsAppeko taldien. Ezberdinen
Laser ez gehiago ez itxi hau, bardin zure bilurrek, zure akatzak nire begizetan ikusten dozu zesteko. Lotzatu beharrik ez, hausen azni, da gustoko ez banozu, jodidu zaitez. Bizitza maite dut nik, goizeko eguzkize, tainoren aurrien. Kaixo lagunak, Google deila taiki gara eta aurten gure azken urtea da ikastolan. Eta orain, gure momentu onak gogoratzeko, gure txikitatik orain arteko argazki bideo montai bat egin dugu. Bideoa! Da zure eskutik kilometroak egin, herriaren begietan ospatzerik ikusi. Gose didenen izenean, Vatikanoa erortzen ikusi. Da zure eskutik debekaturiko egin, tiroka dabiltzan aurrak jolasetan ikusi. Preso didenen izenean, arresiak zutan ikusi. Da zuretzat, udarako gau luzeak abestionen akordea. Da zuretzat, Euskal Herriko gailurrak zutik haudenaren seinalea. Da zure eskutik, beldurrik gabe bizi, aldaketa bat munduan, ilaurretik ikusi. Herri zapalduen izenean, buruak erortzen ikusi. Da zure eskutik bidean aurrera egin, negarrez bizi direnen irrifarrea ikusi. Zeruko dei grisen artean, argizpi berriak ikusi. Da zuretzat, udarako gau luzeak abestionen akordea. Da zuretzat, Euskal Herriko gailurrak zutik haudenaren seinalea. Ez utzi malkorik Espainietara iristen, irri hori lausotzen, zauririk zabaltzen. Adi bigarren ziklo, hau da zuen galdera, zergatik egin dugu bideoa hau? Adi bigarren ziklo, hau da zuen galdera, zergatik egin dugu bideoa hau? Hemen nire gelan sartun den hauni, kantak burusik ezten bakarrik. Zuek kalien egongo sarie, zeia ez nau WhatsAppeko taldien. Bueno, hau izan da guztia. Bukaerara iritsi gara, hau da guztia, espero dugu ondo pasatzea eta uda oso ona izatea. Agur eta eskerrik asko. Agur! Irumendi telebista, mediaren sortua, bertso lagarria, denontzat